Datorren urtarrilaren 12an abiatuko da Entzutegi Nazional Espainiarrean 0408 sumarioaren epaiketa. Auzi honetan, 35 kide izango gara epaituak. Batasuna, ANV eta EHK erakunden baitan 2005-tik 2007 garatutako lan politikoa egiteagatik. Epaiketa politiko berri baten aurrean gaude. Ilegalizazioaren garairik gordinenean milaka herritarrekin batera konponbidearen alde borrokatu ginelako epaituko gaituzte. Estatu Espainiarrak garai berrirako ateak ireki izanak ordainarazi nahi digu. Bakea eta eskubide guztien errespetuaren alde egindako lana. Estatuak itxu jarraitzen du. Euskal Herrian gertatzen ari diren aldaketa sakonei bizkar emanez eta boikoteatuz. Zorionez ordea, beste jarrera batean dago herri honetan gehiengoa. Gehiengoaren arabera, epaiketa honek eta esperoan dauden ondorengoek ez dute zentzurik. Epaiketa politikori gabeko herri bat nahi dugu. Behin betirako bakea eta konponbidea nahi ditugu. Hemen gauden guztiak libre eraiki nahi dugun herri honen parte gara. Eta bat egiten dugu Euskal Herrian demokrazia eraikitzeko konpromisoarekin. Lehen eta orain ere bai. Izan ere, hainbatetan eta hainbat aldiz, eta gure lanari eta konpromisoari esker, eta garai berria loratzea lortu dugu. Eta badakigu nola garen indartsu. Indarrak bilduz, jendartea mobilizatuz, erakunde eta instituzioek konpromiso irmoak erakutsiz. Hauxe da bidea. Madrilen inposizio eta errepresioaren gainetik jarraitu beharreko euskal bidea. Gaurkoan, bide honetan aurrera egiteko gure prestutasuna agertzearekin batera, bereiziki indarrean dirauten salbuespeneko politika guztiak amaitzeko premia azpimarratu nahi dugu. Eta horretarako deialdia egin herritarrei eta eragilei. Zergatik, egoera berri honetan ere, makinaria antidemokratiko osoa pairatzen jarraitzen dugulako. Premiazkoa da salbuespeneko legekin amaitzea, makroepaiketekin amaitzea. Estatu Espainiarrari gure herriak bake, demokrazia eta askatasunean egin behar duen bidea saboteatzeari uz diezaion exigitu behar diogu. Xede honekin, harreman erronda bat burutuko dugu datozen asteetan alderdi, sindikatu eta eragile sozialekin. Epaiketa politiko honi eta gainerako guztiei aurre egiteko indarrak biltzeko asmoz. Hausnarketa batekin amaitu nahi dugu. Herritarrok, nahi izan ez gero, osatzen dugun indarra geldi ezin da. Hala izan zen ilegalizazioaren garairik gordinenean eta zer esanik ez, hala izango da loratzen ari den egoera berri honetan ere.